adinekoek badaukie bere txokok bezala, ez? Badau erresidentzie, hogarra, baita ere eguneroko zentroak, eta baina bai ematen du pixka bat, bakoitzen bere lekun kokatuta kito, ez da. Gukin nahi deuna da pixka bat gerturatu, herri-erdiar gerturatu, baita ere sortuko gendun sai berezi bat eta zinegotzi berezi bat proiektu hau dana aurrera eramateko, ez? Eta sortuko zen baita lanpostu bat adineko pertsona guztien laguntza zuzena emateko danatan. Askotan kostatzen zaie, ordaineko bat aiatzen zaie etxea eta ez dakie ze esan nahi do, laguntza zuzen bat izatea, dokumentu bat behar duela, baita ere ez, eta pixka bat eraman nahi dugu arlo guztietako laguntza zuzen hori. Guk nahi dugu goxotasune eman, gertutasune, zebazkenen goxo hori behar due. Beraieke bizitza beste kolore batez ikusteko, eta lortzen baldin badegu gazteria, umek, gure atxona monakin hori batuz, gauza oso politiak atera irten lezkeze gauza asko daukie kontatzeko. Mari Jose Imaz naiz, pesatzen dut guain momentu bat iritsi dela ni nire burue gai ikusten detena eta gauzak egiteko gogokin nago. Eta aurkezten naiz EH Bildukin zinegotzi bezala urrungo hautagaietan.